Bueno, plazerra da, gaur, horren beste gazterekin batera agertzea hemen. Benetan, eskertzekoa da, gazteok Euskal Herriari ematen dio zuten bizitasuna, ematen dio zuten bultza da. Ambizioa zarete, etorkizuna zarete, baina bereziki oraina zarete. Oraina zarete izan ere, pello zabartek zerrendatutako kezkak eta aldarrikapenak ez dira etorkizunekoak gaur eta hemen lehen lerrora ekarri eta erantzuna eman behar zaizkien galderak dira. Eta Euskal Herria bildu horretarako pres dago eta ambizio horrekin aurkezten da gazteen aurrean ere. Eta askotan galdetzen diguzue Madrilen zer egiten dugun eta normala da politika instituzionala maiz oso urruti gelditzen delako. Baina Madrilen gautza asko gauza oso garrantzitsuak erabakitzen dira. Gustatuko litzaigukeena, baina askoz gehiago erabakitzen da Madrilen eta hori horrela den bitartean Euskal Herria bildu erabakiak norabide egokian hartu daitezen lan egingo du. Adibide horren adibide garbia da etxe bizitza legea, gazteek, gurasoen etxetik alde egiteko dituzuen zailtasunak konpontzeko asmoa du. Lege honek, alokairuen prezioak mugatzen ditu eta inmobiliarian gastuak jaben gain uzten ditu. Bizitzaren garestitzeari aurre egiteko hainbat neurri ere onartu ditugu. onartezina delako krisiaren ondorioz herritarren poltsikoak ustutzea. Baita ere gehien dutenek dagokiena ordaindu dezaten banka, energetika eta fortuna hundiei zergak igo dizkiogu eta euskara eta euskara, euskal kulturaren aldeko inbertsioak lortu ditugu plataforma digitalean eta bestelako komunikazio bideetan gure hizkuntzak merezi duen tokia izan dezan. Baina gu ez gara konformatzen, noski ez ez. Euskal Herria, Euskal, Euskal Gazteria bezala, inkonformista baita eta gehiago nahi du. Eskubide eta askatasun gehiago nahi ditugu lanpostu duinak nahi ditugu eta gutxieneko soldata mila eta berreun eurokoa izatea. Gainera, berroita bost bo eguneko kalte ordaina berreskuratu nahi dugu. Ezin zailelako doainik atera langileak kaleratzea. Buru osasunerako aurrekontua, haunditu dadin, lan egingo dugu eta lehen arreta indartzeko elburuarekin mir plaza kopurua handitzea borrokatuko dugu klima aldaketari eta transizio energetikoari buruzko legea berrikustea bultzatuko dugu. Planeta bakarra dugulako eta estelako bidezkoa urrengo belaunaldien etorkizuna hipotekatzea. Era berean garraio publikoaren egun, garraio publikoan egun indarrean dauden deskontuak eta doakotasun neurriak legez ezartzeko konpromisua hartzen dugu ere. Eta guzti hau, guzti hau Mozali gabe egin nahi dugu, Izan ere Mozal legea adierazpen askatasuna eskubide eta askatasunen kontrako legea da, eta bere horretan indargabetu dadin nahi dugu. Euskal Herria bildu ez du onartuko erdipurdiko aldaketa bat. Errespetu faltari eta desobedientziari buruzko artikuluak indargabetu behar dira gomazko piloten erabilera eta beroan egindako itzulketak debekatu egin behar dira. Eta polizien jarduna ikertzeko eta gainbegiratzeko kanpoko organo independente bat sortu beharra da. Poliziaren jardueraren gaineko kontrola egon behar da eta askatasunak giza eskubideak, eskubide zibilak eta politikoak norbanakoak eta kolektiboak errespetatu egin behar dira. Euskal Gazteria bezalan, herri honek urruteago iritsi nahi du eta Euskal Herria bildutik norabide egokian lan egingo du. Herri honen gehiengo sozial eta politikoak markatzen duen norabidean. Hori eskatzen zaigu eta horrela egingo dugu. Eta gaur bereziki mezu bat Euskal Gazteriari. Euskal Herria bildu zuen keizkei aterabide bateman Eta Nayak Realitate, Biurtseko Tresna Erevada. La juventud de este país, la juventud y este país nos pide que avancemos más para llegar más lejos. Euskal Herria Bildu trabajará siempre en la dirección marcada por las mayorías sociales y políticas de Euskal Herria, porque es a su gente a quien nos debemos y hoy en especial queremos mandar un mensaje claro a la juventud de este país. En EH Bildu encontraréis una herramienta para resolver vuestras preocupaciones y hacer realidad vuestros deseos.